Kaixo, arratsaldeon eta ongitorri gaurko gure hitzaldi honetara. Gaurkoan zen programa behar dut artxibo formatu bakoitzarako. Programa bakoitzarekin badakizue gaur egun segun eta zer den, bideo bat, argazki bat edo zein motatako artxiboa den, formatu ezberdinak daude. Eta kasu honetan, formatoren arabera zen programarekin ireki dezakegun komentatuko dugu. Txarlarekin hasi aurretik, betiko moduan, komentarioak idazteko aukera daukazue, eta txarlaren gauzak esplikatzen noan ninen, noizan behin, komentarioak begiratuko ditut, eta aldudan moduan erantzungo izuet. Eta bestela bukaeran komentarioi erantzun emango diet, bale? Bueno, besterik gabe gaurko gure materialarekin hasiko gara. Bueno, sarren moduan, gaur egun fitxategi mota askorekin bizi gara. Eta batzuetan, zaila izan daiteke jakitea zer diren edo zer programa erabili dezakegun fitxategi horiek bistaratzeko, bale? Ez da gauza bera argazki bat edo bideo bat. Formatuaren arabera, mobilak edo ordenagailuak, artxiboaren formatorik kontuan izango du eta formatu horretarako programa bat formatekin irikiko du. Mobilarekin adibidez, kasu batzuetan, fitxaro bat, PDF bat adibidez irikitzeko garaian, kasu batzuetan, galdetu egiten digu, zen programarekin edo zen aplikazioarekin ireki nahi dugun, bale? Beste artxibo mota batzuekin gauza bera gertatzen da. Segun eta zein formatu den, programa ezberdinak izango dira, baina formatu konkretu bat programa ezberdinekin ireki dezakegu, bale? Aukera bat, baino gehiago daukagu, fitxero hauek irikitzeko, normalean, ez beti, baina ezagun formatu tipikoenak normalean edo irikitzeko aukera bat baino gehiago izaten dugu. Hala ere, badaude kasu batzuk, bakarrik programa zehatz batekin ireki daitezkenak, baina ez da, formatoek ez dira gehiengoak, bale? Bueno, informatika edo teknologian munduan esan dezakegu dauzkagu alde batetik karpetak eta beste aldetik artxiboak, bale? Bai artxiboak eta bai karpetak biak izenak izan behar dituzte, baina karpeten kasuan bakarrik izenaren zati hau izango dugu, bale? Fitxategin izena, karpeten kasuan izango litzateke karpetaren izena, bale? Eta besterik ez. Baina artxiboen kasuan izen osoa alde batetik fitxategin izena dauka, beste aldetik puntua eta luzaperaren nomenklatura. Kasu honetan hemen ikus dezakegun moduan JPG. Horrek esango liguke artxibo hau argazki bat edo irudi bat izango litzatekela. Eta hemen fondoan ikus daiteke oso gutxi, baina pixkat antzeman daiteke, adibidez hemen JPG, PSD, MP4, PNG, hauek estentsio ezberdinak dira, gauz ezberdintarako. Beran JS, PDF, AI, ID, hauek ez dira inezagunak, baina beste estentsio edo beste formatu batzuk dira. Estentsioa esaten duena luzapena, barkatu. Orduan, hemen kategoria edo maila batzuk izendatu ditugu eta gero banan hauek aipatzen joango gara. Orduan, lehenengoa testua, gero irudiak, ondoren bideoak, exekuzio edo sistemako luzapenak, gero audioa, artxibo konpromituak, irakurketa eta disko irudia. Hauek bakarrik dira aipatuko ditugunak. Hauek baino maila edo kategoriak gehiago ere
jarri daitezke nahi izan ezkero, bale? Zeren hemen ikusiko ditugun luzapen horiek existitzen diren zati oso txiki bat dira, bale? Beraz, maila hauek baino gehiago ere badaude. Bueno, testua landu daitezken estentxoak ikusiko ditugu lehenik, eta hemen lau jarri ditugu. docx, txt eta odf. Vale? Eta gero, ze programarekin iriki ditzazkegu estentxo hauek? Bueno, Microsoft Word programarekin eta LibreOffice Writer programarekin, adibidez. Bueno, beste goz batzukin gertatzen den moduan, alde batetik estentxo pribatuak daude, vale? Pribatuak esaten dudanean da, estentxo hauek programa zehatz bateri binkulatuta daudela, hau da, bai edo bai estentxoiek sortu direnean, hasiera batean, bakarrik programa zehatz batekin irikitzen ziren, gero ja, nolabait programa hori ateratzen duen enpresak, beste enpresa batzu lizentzia ematen die edo aukera ematen die beraien programak sortzeko eta estentxo hauek ere irikitzeko. Orduan, hemen aipatzen ditugun doc eta docx Microsoft Word programaren estentxoak dira, vale? Baina LibreOffice Writer programarekin ere iriki daitezke. Doc estentxoa, Word programaren bertsio zaharrari lotuta izango litzateke, adibidez, okerrez banago, 1997 garren bertsiora arteko estentxoa zen, doc. Eta gero docx hortik aurrerako Microsoft Worden bertsioetarako erabiltzen da. Beraz, segun eta ze estentxo erabiltzen dugun, programan aukera batzuk gehiago izango ditugu docx luzapen horrekin. Vale? TXT luzapenarekin ordea, hau izan zateke basikoena. Vale? Testuen artean genukan lehenengoa esan ezagun. Hau erabiltzeko adibidez Word erabilaiteke, LibreOffice Writer ere erabilaiteke, baina beste programa asko ere erabili daitezke. Zeren formatu honen kasuan luzapena oso basikoa da eta testua da besterik gabe, letrak, zenbakiak, karakterek, baina ez dauka letrai ezentzaile koloroa eman, ez da horrelako formatu berezirik eman, bale? Oso basikoa da, kasu honetan, formatu hau. Eta beste azkeneko luzapen hau ODF formatukoa, kasu honetan hau LibreOffice Writer programaren formatua da. Baina, kasu honetan ere, Word programarekin ere landu dezakegu formatu hau, bale? Azkenean, hemen bakarrik bi programa aipatu ditugu, baina formatuekin beste programa batzuk ere erabilitzakegu formatuek lantzeko, bale? Denbora pasatzen egin ere, programa gehiago ere ateratzen dira, eta ez daude bakarrik bat edo bi aukera, bale? Azkenean aukera asko izaten dira, eta norberak aukeratzen du zein programa erabili formatuek lantzeko, bale? Erabilpenaren arabera, formatu batzuk erabiltzea edo beste batzuk komenigarriago izaten da. Baina hemen, bakoitzaren beharren arabera aukeratu beharko du zein erabili, bale? Eta, lehen aipatu duen bezala ere, hemen ikusitugun lau luzapen hauek aukeren artean batzu dira, bale? Zeren beste formatu batzuk ere badaude. Baina testuen aukeran ez dagoen beste aukera, beste kasu batzuetan gero ikusiko bezala irudien kasuan adibidez, aukera asko de irudien formatutan, testuen kasuan ez dagoen beste. Baina, kontzeptuak ulertzen joatea eta ezagunenekin behintzet ikasten joatea zeintzuk diren. Bueno, irudien kasuan, oraintxe hortan esan dizun bezala, irudien kasuan formatu asko daude, baina asko, bale? Hemen bakarrik lau jarri ditugu, JPG edo JPEG, gero PNG, GIF eta BMP. Hauek, ezagunetariko batzuk dira besterik gabe, bale? Ezagunen ertan ere badaude beste asko, adibidez, TIFF, nahiko ezaguna da, bale? Eta gero, segun ze mobil edo zer argazki kamera daukagun, hor
fabrikatzaile bakoitzak ere bere formatu berezia izaten du, eta, bueno, beste formatu asko daude, bale? Ez ditugu aipatuko, ze hemen irudin artean, hauek izan daiteke irudi normala, gero irudi vektorialak ere daude, hor ere programa bakoitzak bere luzapen berezia dauka, eta lehen testuekin ikusikun bezala, eta hemen ere ikusiko dugun bezala, programa batzuk formatu ezberdinekin lan egiten dute, bale? Orduan, kasu honetan, JPG, PNG, GIF, BMP oso formatu normalak edo estandarrak dira, eta programa asko daude formatu edo luzapen hauekin lan egiteko, bale? Orduan, hemen adibidez ikuste zekegu, galeria, smartphoneetan, bale? Mobietan daukagun aplikazioa, galeria izaten da, mobiekin datorrena, baina gero nahi izan ezkero beste aplikazio batzuk jarri daitezke. Baina, hasiera batetik mobiarekin datorren aplikazioa, galeria izenekoa, horrekin ikustitzezkegu bai JPG, bai PNG, bai GIFak eta bai BMP irudiak, bale? Ondoren, ordenagailuen kasuan, Windowsen adibidez, visor de imágenes deitzen den aplikazio daukagu, eta aplikazio horrekin ere, irudi formatu ezberdinak ikustetetze, kasu honetan hemen aipatu ditugunak, bale? Beste irudi berezi batzuk, adibidez, bai galeriak edo bai visor de imágenes, ez dira gai ikusteko, bale? GIMP eta Photoshop adibidez, irudiak tratatzeko programak dira. Beraz, kasu honetan, bai GIMPek eta bai Photoshop, bi kasuetan bakoitzak bere formatu berezia dauka. GIMPen kasuan bere formatu propioa XCF luzapena dauka, Photoshopen kasuan PSD formatu deitzen da, bale? GIMPen kasuan adibidez, Photoshopeko luzapeneko artxiboekin ere lan egiteko gai da PSD formatuko edo luzapena daukaten artxiboekin lan egiteko ere gai dakin. Baina, kapen gaia eta ez du oso ondo errespetatzen eta gutxi gora bera, PSD artxiboekin ere lan egin daiteke. Vale? Photoshopen kasuan, JPG, PNG eta lehen aipatu ditugun hemen dauzkagun lau formatu hauek, horiekin ez dauka arazorik lan egiteko GIMP bezala, baina Photoshopen kasuan adibidez, GIMPen formatuarekin ez du lan egiten, bale? Baina PSD formatua bere formatu propioa, kasu honetan, arazorik gabe lan egingo luke bere formatu propioarekin, bale? Baina, kasu honetan GIMP doako programa bada, Photoshop ez da doako programa bat, bale? Photoshopen kasuan, hilero ordaintzen den kuota bat suskripzio moduan funtzionatzen du, eta hilero diru bat kobratzen digute programa hori erabiltzeagatik, bale? Orduan, hemen betiko kontua. Zer nahiago dugu, programa bat, beste bat, doako programak normalean ez dira impotenteak, baina ez dugu ez ordaintzen. Ordaintzeko programatan potenteagoa dira, baina ordaindu egin behar da, bale? Beraz, hau kasu guztietarako aplikatuko genuke, bale? Bideoan formatuan ere, kasu honetan bakarrik lau aipatzen ditugu, baina hauek baina askoz gehiago badaude. Hemen, ezagunenak edo gaur egun, segun, bale? Abi oso ezaguna da, batez ere gari baten, abiren ordezkapen moduan MPLA formatua ere aterazan, abi eta MPEG garai berdinoka dira ondoren MPLA ateratzen, bale? Bi hauen ordezkapen moduan. Eta gero, 3GP gaur egun ere ez da erabiltzen, formatu hau telefono mugikorretan erabiltzen zen batez ere, hasiera batean telefonoak ez zauketen kamerarik eta kamera ekartzen hasi ziren lehenengo telefonoetan normalean bideoetarako formatua erabiltzen zen, 3GP, bale? Oso kalitate gutxikoa zen, baina, garai hortako teknologiak hori eskatzen zuen, bale? Ez dauzka, gaur egun dauzkagun aukerak, orduan ez ziren posible.
Eta bideoak zer programaren bitartez irik izakegu, bueno, badidez, mobilen kasuan, smartphone eta tabletetan, bale? Galeriak berak bideoak ere erakus dezaket, bale? Ordenagailuen kasuetan, adibidez hemen VLC programa aipatzen dugu, programa hau ere tabletetan mugikorretan ere instalatu daiteke bideoak ikus ahal izateko, bale? Edo Android sistemak jartzen dituzten aparatuetan ere VLC normalean instalatzeko aukera izaten da. Eta, hemen aukera gehiago daude. Windows Media Player programa deitzen zen garai batean, gaur egun beste izen badaude, baina, segun ze Windows bertsioa zuen, horrek ere, AVI MP4 eta MPG formatuak eta 3GP formatuak ere irakurtzeko gai da, eta erakusteko. Beraz, aukeratu nahi da zutena, bale? Kasu honetan, VLC oso aukera ona da, doako programa da, eta bideo formatu gehienak erakusteko eramaten digu, bale? Eta honena da ere, plataforma ezberdinetan daukagula eskuragarria, adibidez Windows, Linux, Android, eta Appleko produktarako ere, okerrez banago, eskuragarri daukagu, bale? Bueno, oraingoan, exekuzio edo sistemaren estentxoak aipatuko ditugu. Kasu honetan, ez dira ezagunak gure eguneroko erabilpenean informatikoak edoz bagara, fitxategi hauekin normalean ez dugu lan egingo edo ez ditugu ikusiko, bale? Exe eta bat exekutagarriak izaten dira, eta gero sistemako artxiboak hauek normalean artxiboaren izenen bukaeran luzapen hau ikusten balen dituzue, ez borratu mesedez, zeren gero ordenagailu edo mugikorraren gauzak funtzionatzeari utzi dezake, edo gauz batzuk bai, beste batzuk ez, errore mezuak, horregatik sistemaren artxiboak hoberena, ez badakigu zer egiten dugun, hoberena ez ukitzea, bale? Eta horien artean adibidez, DLL-ak, DLL luzapenarekin, gero SYS luzapena eta FAT luzapena, bale? Hemen hiru hauen artean ezagunenak DLL eta SYS izango dira. Kasu batzuetan ordenagailuan gertatu daiteke, programa bat instalatu ondoren edo horrelako zer, kasu batzuetan programak berak instalatzerakoan behar duen guztia instalatzen du, baina kasu guztietan ez da hori gertatzen. Kasu hori ez denean, kasu batzuetan DLL bat falta dela adierazten digu, bale? Kasu horietan, internet bidez, DLL hori topatu ezakegu eta sistemak edo adierazten digun karpetan sartu beharko genuke DLL artxibo hori, bale? Baina esaten dizudan bezala, egunerokoan hau ez dugu erabiliko, bale? Ez da oso ohizkoa fitxategi hauekin ibiltzea, bale? Ez bagara informatikoak edo horrelako gaiekin ibiltzen, ez da oso ohizkoa luzapen hauek dauzkaten artxiboak edo fitxategiekin lan egitea, bale? Bueno, hau ja, hemen bai argazki, bai bideo eta bai audioen, normalean egunerokoan oso ohizkoa izaten da erabiltzea, bale? Audioaren kasuan geroz eta gutxigo, bideoen kasuan bezala, baina interneteko edo teknologiak garatzen dian inean, gaur egun musika eta bideoak normalean online erabiltzen ditugu eta ez ditugu gauza hauek erabiltzen, baina gaur egun ere oraindik erabili daiteke eta erabiltzen du jendea ere badago. Beraz, musika munduan zeintzuk dira ezagunenetako batzuk, MP3 oso ezaguna eta erabilena gaur egun, segurasko, gero OGG formatua, WAV formatua eta bikoitza EMEA formatua, bale? Hauek irikitzeko zein programa daude? Bueno, asko, bale? AIMP, gare bateko WinUp, MediaMonkey, lehen aipatu dugun VLC programak ere musika entzuteko ere balio du.
lehen aipatu izuedan Windows Media Player ere, musika entzuteko, balio du. iTunes edo iTunes ere, hortarako ere balio digu, bale? Programa asko daude, kasu honetan, musika entzuteko, bale? Beraz, hemen, gustuaren arabera. Betiko, hemen baten eta beste batzuen artean ez dago inbesteko aldea eta funtzioen aldetik, beraz, hemen aukeratu gustokena daukazuena eta danak oso antzekoak izaten dira. Vale? Hemen formatuen arabera bideoekin eta argazkiekin gertatzen den bezala, batzuk gutxiago okupatzen dute, beste batzuk, baino MP3 ez, normalean oso gutxi okupatzen duen formatu bat da, baina aukeratzen dugun kalitatearen arabera. Baina, hori ez da gaur egungo gaia, bale? Beraz, urrengo atalarekin jarraituko dugu. Urrengo atala, artxibo konprimitua edo konprimitutako artxiboak dira, bale? Orduan, zip, rar, zazpizeta, luzapen hauek dira ezagunenak, gehiago ere badaude, eta hauek irikitzeko, alde batetik, esan behar dugu, zip eta rar, programa bakoitzak bere programa daukala, bale? Hau da, zip, WinZip programa sortuta, beraien formatu propioa zip luzapena da, bale? WinRARren kasuan bezala, WinRAR programaren izena eta beraien formatu propioa RAR formatua da. Hemen, aipatu beharra dugu, WinZip bakarrik bere formatuarekin lan egiten duela, hau da, zip formatuarekin, WinRAR ordea, RAR formatua eta zip formatuekin ere lan egiten du, eta beste batekin ere. Eta zazpi-zip programa bere formato propio ere badauka, zazpi-zeta, baina horretaz gain, WinRAR, RAR, zip eta beste luzapen batzukin ere lan egiten da. Hiru hauetatik zazpi-zip osoena izango litzateke, ondoren WinRAR eta ondoren WinZip. WinRAR lehen esan izan zela, zip eta RAR formatuekin oso ondo lan egiten du, oso formatu ezagunetakoak dira, beste batekin ere lan egiten du, baina zazpi zeta formatuarekin adibidez WinRARrek ez du lan egiten, bale? Zazpi zip programak ordea, zip, RAR, zazpi zeta eta beste formatu askorekin lan egiten du, bale? Beraz, hemen nik gomendio bezala, zazpi zip programak gomendatuko nizueke, bale? WinRAR eta WinZipen kasuan gainera, ordaindu egin behar dira okerrezpen hau, ez da asko, komerkiak dira, baina lizentzia bat bitartez erabili behar dira okerrezpen hau. WinRAR badauka aukera bat doainik erabiltzeko, uste dut, baina erabili aurretik segundu batzuk itxaron behar dira, eta normala da, doako programatan. Zazpizip programan adibidez ez dauka horrelako arazorik, bale? Baina, hemen beti bezala bakoitzako aukeratu beharko du bere beharren arabera eta normalean erabiliko dituen artxiboen arabera programa bat edo beste bat aukeratzea. Irakurketakoak, hau da, liburu elektronikoetan erabiltzen direnak, bale? Irriderrak liburu elektronikoa, e-bookak irakurri bardan liburua, bale? E-booken formatuetan ere, aukeraz berdin dauzkagu. Hemen PDF luzapen aukeratzen dugu, jarrita dago, baina PDF luzapena edo formatua ez da liburuen formatu berezi bat. PDF-a, liburuak, dokumentuak, fakturak, gauza askotarako erabiltzen den formatu bat da. Baina, liburuen kasuan ere eman daiteke. Normalean, e-booken formatuak EPUB izan daiteke, nahiko formatu estandarra da, gero AZ bikoitza, eta gero hemen aipatze ez da, baina MOBI formatuare badago, MOBI. MOBI Amazonen liburuetarako bereziki erabiltzen den formatu propioa da, Amazonen formatu propioa, hemen aipatzen ez dena, baina oso erabilia dana. Orduan, PDF, EPUB eta AZ bikoitza jarrita dauzkagu, Orduan, horiek zen programaren bitartez irik daitezke? PDF-a, Adobe Acrobat adibidez,
PDF-ak irikitzeko ere badot beste programa batzuk, baina adibidez, Adobe Acrobat, bale? PDF-a Adobe Acrobaten formatu propioa da, bale? Adobe enpresarena. Gero, Kalibre, nolabait liburuak kudeatzeko liburutegi propio bat izango baitz bezala horretarako erabiltzen den programa da, bale? Eta programa honen bitartez, bai PDF-ak, bai EPUB, bai AZV bikoitza, bai MOBI formatuak erabili daitezke, bale? Liburu elektronikoen formatu gehienak irakurtzeko gaita, bale? Bideoetarako lehen VLC aipatzen genuen kasu honen bezala, bale? VLC bideo formatu asko irakurtzeko gai da, eta audioak ere, kasu honetan liburu elektronikoak tratatzeko edo erabiltzeko, Kalibre izango litzateke agian formatu gehienekin lan egiten duen programa, bale? Eta, gero, liburu elektronikoak berak ere, formatu bek irakurtzeko aproposena aukera bat izaten da, bale? Hemen kontuz izan barraukagu, zeren liburu elektronikoen kasuan, bai EPUB, AZV bikoitza eta MOBI adibidez, horiek liburu elektronikoen formatuak dira, bereziki liburu elektronikoenak, bale? Beraz, kasu horietan, erriderretan edo liburu elektronikoetan erabiltzen ditugunean, liburuaren konfigurazioa kontuan izaten du, bale? Zer esan nahi dut honekin? Liburu elektronikoetan letra txikia edo handiak iruditzen bazigu, letra horren tamaina aukera izaten du, aldatzeko aukera izaten dugu, bale? Orduan, liburu elektronikoen formatu hauekin, letra aldaketa horretara nolabait adaptatu egiten dira, bale? Liburuak kalkulatu egiten du, letraren tamaina handitzen du, eta zenbait orrialde behar dituen kalkulatu egiten du, bale? Berak automatikoki egiten du prozesu hori. Baina PDF-en kasuan, PDF bat liburu elektronikoan sartu ezkero, berarentzat PDF-aren orrialde bakoitza argazki bat izango balitz bezala tratatzen du. Beraz, letra tamainaren aldaketa hori ez du kontuan izaten. Kasu honetan, PDF-a nolabait handitzeko, mugikorretan egiten dugun bezala, argazkiekin, bale? Handitu edo zuma handitu edo txikitu egin beharko dugu, nolabait ikusten duguna handitzeko edo txikitzeko, bale? Baina egiten duguna ez da letraren tamaina hori aldatu, baizik eta dokumentu hori edo orrialde hori handitu, bale? Zuma gerturatu edo zuma urrundu, bale? Letra handitzeko edo txikitzeko da. Ez da letraren tamaina aldatzen, baizik eta guk testua handitu edo txikitu, bale? Orrialdea ez testua, bale? Handiogotuta edo txikiogotuta ikusteko, bale? Hau ere igual, egunerokoan jende gehienentzat ez da ohizkoena, disko irudia ditzen da, bale? Hau da, hau erabiltzen da, kopia bat, artxiben kopiak edo egiteko, bale? Orduan, bazakit, argazkilariak bazarete, argazki sorta batzuk egiten dituzue, gero nolabait ezkontza baten adibidez, eta ezkontza hortako argazki eta bideoak disko batean sartzen dituzu, bale? Hor zer egiten duzu? Hauetako bat kopia bat egiten dugu, ISO, MDS edo IMG formatukoak adibidez, eta gero horren kopia bat egingo. Kopia egingo nuke fisikoki disko batean ezkontzen egon diren pertsonei banatzeko adibidez. Normalean kopia bat egiteko erabiltzen dira. Hau da, lehen aipatu ditugun artxibo fitxategi konprimituen oso antzeko zeo zer esan zuen. Hola oso orokorritz egin da, grosso modo esaten dena, baina pixkat kontzeptuak ulertzeko. Zeren, adibidez, artxibo bat daukagu, ISO, MDS edo IMG adibidez, eta hor barruan sartzen duguna da,
nahi duguna sartzen dugu, bale? Hau da, pakete bat sartzen dugu. Eta, fitxategi konpromituetan ere antzeko kontzeptua da, bale? Pakete bat sortzen dugu, bai zip, rar edo zazpizeta luzapenarekin, eta horren barruen nahi duguna sartzen dugu. Desberdintasuna zein da? Konprimituen kasuan, informazio eri konprimitu egiten du, gutxiago okupatzeko edo pixatzeko, bale? Artxiboen pixu orokor hori nolabait txikitzeko. Baina, artxibo hori gero, edo hor barruan konprimituta dagoena ikusi izateko, lehenengo deskonprimitu egin beharko dugu, eta kasu honetan, disku irudien hauen kasuan, gero, programa horiek irakurri ezaketen programa atera beharko dugu. Ze programa? Adibidez, hemen aipatzen ditugun bi. Ultra ISO edo Daemon Tools. Hemen gehiago ere badaude. Nero eta beste asko, bale? Ez ditut gehiago aipatuko, baina askoz gehiago ere badaude. Kasu honetan, Ultra ISO eta Daemon Tools formatoekin lan egin dezakete, bale? Hiru hauekin. Baina, luzapen edo formatu gehiago ere badauzkagu disko irudien kasuan, bale? Bueno, labur bilduz, fitxategi mota bakoitzak bere luzapenaren arabera bereiz dezakegu, bale? Honek normalean, ordenagailuak mobiak egingo du, berak artxibaren fitxategiren izena begiratzen du, luzapena begiratzen du, eta luzaparen arabera programa konkretu batekin irikiko du. Kasu batzutan ere, batez ere telefono mugikorren kasuan, zein programarekin ireki nahi dugun galdetuko digu. Bigarrena, artxibo mota asko daude, eta bakoitzak bere funtzioa dauka. Ez da gauza bera irudi bat edo bideo bat. Horregatik, luzapen horiek sistemei adierazten die zen motatako artxibo edo fitxategia den. JPG ikusten baldin badugu, JPG hori irudi bat da. AVI ikusten baldin badugu, hori bideo bat da. Beraz, iriki gabe ere badakigu argazki bat, bideo bat, abesti bat, edo zer motatako fitxategia daukagu. Eta gero kategoria bateko programa gehienak bateragarri dira hedadura guztiekin. Hemen lehen aipatu ditugun aukerak ere hor ikusten dira. Word-eko formatuak, adibidez .doc, luzapen hori berez Word programaren formatu propioa da. Baina, formatu horrekin lan egiteko beste programatzuk ere badaude. Eta hori, bideoekin, fitxategi konpromituekin ere ikusi aipatu dizuet, zazpi zip programak adibidez, RAR, zip eta zazpizeta formatuekin lan egiten du beste batzuen artean. Hori, oso oizkoa izaten da, programa batek bere estentsio edo bere luzapen propiarekin lan egitea eta beste programatzuen luzapen edo artxibo formatu horiekin ere lan egitea oso oizkoa izaten da, Baina, ez badakigu beti Googleen bilatu dezakegu ze programaekin lan egin dezakegun luzapenaren arabera, mila esker gaurkan gure hitzaldia ikusteagatik, dudarik daukazue, orain arte behintzat ez dute zuen dudarik jaso, dudarik balimako zidatzi mesedez, eta bestela gaurkoz hemen utziko dugu, eta hurrengo bateran beste hitzaldian ikusiko gara. Ikusten dudanez ez daukazue dudarik, eta hemen utziko dugu, mila esker gure hitzaldia ikusteagatik, eta hurrengora arte. Arratsalde on.